Matisen biluzi urdina serieko lau obra gela berean. Ezagunena den hau, eta lehenengo hasi eta azkena amaitu zuen beste hau ere. Tate Galerietako zuzendaria bera komisarioetako bada. Matisek paper bakiekin ideia berriak garatu zituen dio. Ez zuen bere famaren esklabu izan nahi. Artista gazte baten askatasunarekin aritu zen 80 urte zituela, emaitza izugarria da. It's an astonishing achievement. Osasun arazoengatik margotu ezin eta etapa berri bat hasi zuen artistak, guraizeekin margotzea deitzen zuena. Garai hortako lehenengo obrak jazz izenburuko liburuak jaso zituen, 57an. Matisi ez zitzaion gustatu antza nola geratu zen liburua. Lanek inprimatzean testura galdu zutela ikusita, baina horrela ohartu omen zen paperrobakiekin lor zezakeena. Hiru obra hauek berriz elkarrekin erakusteko sortu zituen Matisek eta lehenengo aldiz daude sala berean ikusgai. I think it's absolutely phenomenal to see so many pieces in one place. Artistaren birbilo barentzat aukera paregabea da, obra asko erakusten duelako, eta egin zituenean dio, bazekien ez zitzaiola bizitzeko asko geratzen, baina esperimentatzeko gogoa zuen, espiritu gaztea zuen oso.